Kaixo eta ongi etorri beste blog batea. San Juanak iritsi Tolosa. ¡Vamos! Tolosako nire jai guztoko nahi dira. Así que, izinekin egun hauek. Nire gertutikan, eta joan naiz kontatzen gozatxo. Lehen urteko bideokaz behar ikusten dut hor, baina urten berezi izangoa. Bueno, San Juanak zeitu izango ja, baina gogun bitarten. Ensaioko gaur, gutxi komentatzen, ensaio orokorra daukau. Baina lehenago dauko txupinazoa. Baina lehenago daukau, indarrak hartzea. Indarrak hartzea, Coca-Cola. Boikotiz zaher, baina Coca-Cola hartu dugu. Ara, ez guapa? Esto no jatako dezizkizu. Eta gero, txupinazo zean goa, maili? Paniko ite, paniko di, Zupetxe dutxaren gada hola? Bela pela txaren gada, esan ni korrik aldingoz, behar badan korrik aldingoz. Bueno, txupinazo botatze hue, takeko arroblarik, diala onenak, aurten temporada onena opa dideu. Tentsioa nabari da aurpegietan. Eski super sola sentitzen gustatzen jendea baina Gure hondigatik esateu. Bueno, txaranga eta gero, ez zue ikusi ez da, baina ensaio eukideu. Azken aurreneko ensaioa San Juanan aurretik. Hogeiteruko emanaldia errepasatu, ama ensaiatu deu. Eta hoxe, atean ez ensaiotik eta dapaten, euria eta sandaletan orduan etxetorri nahiz, aldatzea, afari bila, eta bengo azlizardia, afaltzea, eta gero, ainu beha. Let's go! Superfuertea da urte osoa jaio hauen zaiotea, de repente menotea eta ja, San Juanetan gaude eza. Bueno, ja faldu deu, eta guen etorri geha bero batu. Etorri geha ainu bentzutea. Daudela... Guen guaz. Bueno, larun bata, kuadrilla eguna Tolosan, eta egunakin esagotikan nahiko nuke hemen gauza bat argi utzi. Egun hau nik ospatukot gaur, pues, nire eriko jaia dialako eta ondo pasanetelako. Baina berez, super kontra no, egun honen super kontra no, irutzeit. Egun oso baztertzailea,
kuadrillismoan erakusleio handietako bat. Asia, zesia, kuadrilla egun asia justo, txupinazoa. Oso egun baztertzailea da, oso egun sektarioa da, oso egun kuadrillista da. Gitarra badao pentsatuta kuadrillakin eta kuadrilla gabe, kuadrillakin ospatzeko eta kuadrilla gabe bat mazode ba. Mozkazu lagun soltek eta bakoitza bere kuadrilla bat mauka, aztu, tolosan, eta katuztenik, kuadrilla egunen. Baztertzailea da, ze bereizketa garbi bat dago, kuadrilla bakoitza bere kamiseta damaki, eta orokorren da egun puta mierda bat. Ez egitera gogatik enzi, baizik eta ospatzea nahi eta egiturazko arazo bat dakartilako, dala kuadrillismo puta. Orduan hau esan da, ogoetzen ospatzea kuadrilla egona, ze da gona da, osea, ez da daukat gehiago. Bueno, oain da, balsa jaitxiera ez egite zareten, baino jasia, ameiketan zanberez, eta ni ja ameiketa orden dia, zika gara jatzen egiten, eta faiak erraldiak etorri jabeita, orduan abera harrapatzek duten kaletikan, gauz asko. Bale, argi utzi nahi dut, honetan ez dela ikusten bideo, laguntasuna ospatzean aurka, baina bai irut zait, inberdana dela birplanteatu laguntasuna ospatzeko egun hoi, eta ez dut kuadrilla bidez. Irut zait, nire iteken zuzte dela. Eta bestalde, hogein da osunaketa bat iten ez dela, gogorrezen izuet leheno Tolosan San Juanetan zezenketak zeudela, eta gai gehala gaur egun zezenketak gaude bizitzeko. Bera, San Ferminetan berdina inditeke, eta Tolosan inotiritan zezen festa guzti baita kentu daitezke, soka muturra eta hartxaleko zezentxo. Planteatzeko gozo bat. Martitxa, zemak, hau kizazkate kuadrilla. ¡Aupa, aupa! ¡Paola, Aupa! Zer daude, bi eta lau, desberdinak dira.
Eta bain importantena. Cambio de bando indu Ibaiek. Bueno, ya, eguerdia. Boka hori batzuk hartiteu. Zeratorrekea nire lagun baten etxea. Bazkaltzea. Entrantek. Del bueno. Hombre, es que beste txarra dira. Eso nire jarritza hori. Beharrezkoa. Pero azkete unez nahi behar da. Blai, vale? Blai, eta ez da eurien dulako, baizik da gu guztian lako. Eta guain, batukada. Bueno, egoera oso kritikoa zen. Neon Blain da, oza, nazka bateko zer ditan. Eta zer erabakiet? Etxea etorri, dutxatu. Lotxako bat nahi, zazpiter ditan. Zazpik eta laur den olazian. Erabakiet dutxatzea, komuneti pasatzea, importante. Horta garrutu ditut, dizke denein dut, oza, berritu naiz, kamiseta aldatu dut, galtzentziok aldatu ditut, eta berriz hastea, oza, oain, gustogo nao. Bertan, zan una pausa en el camino, eta jarraitzeko. Apartzea torri ja! Atsegin denak urruti, norenek nore hiltzean, ez baita tokatzen beti.
Egunon, zer muzgea, bueno. Goizeko 12. Betxo ere ikustagoaz. Plan perfektu egan dugu izbateako. Ajeak intzadenen. Baina, bueno, ondo nago. Hain persolari batzuk, kakolita bat, eta aurrera. Por cierto, bero hau ez da normala, 33 puto gradu ditugu. En fin, zer gaizki egoera. Coca-Cola bat edo bi beharko ditut nik freskatzeko. Por cierto, udan sartu geha. Ekainako 21, da. Gizarteari begiratuaz, ez sinestu iruzurra. Ez da ikusten ez den mamu bat, edo abaskalen txakurra. Egitan horixe baita, egungo eskuin muturra. Lekzio kutxuna zein duzun kontatu. Denak dira errudun bat ezin salbatu. Frantzia eta Espainia hobea partatu. Eta bat hartzekotan kurasao hartu. Entzule gaur parean ze postu, txalota arrapostu, jaien azken tartetxoak ta irriparrak ostu, naizta munduaren alde, zailden eiten apostu, eraikita adostu, horren beste kiskaltzeak ez gaitzala izoztu, ez gaitzala izoztu. Bueno, listo, bertso saioa bukatuta. Kongea zazartzea gero, freskuran, txipi batzuk, eta hain, etxea bazkaltzea, ventiladorea hemen pegatu daukita, ze bero klase dago. 28 gradu, osea, 23 eta 24 bero egite bau, hilingo gara antzarik, osea, hola xisartizuet, hilingo gara. Bueno, ja bazkalduta eta dena, oain, herri kirolak daude, ja entzute ja, aseke horta bazta gero, alarma morea. Alerta gorria eta alarma morea. Josu. Iraidota da. Haupa! Enkonda txomin ikusten dituzuen, bestaldetik egurra naizkora sartuta. Ai! Eneko bota du! Txomin ere! Bota dupa! Eutxika! Ega! Berditu gara hori da, hori garena! Egotik! Bestela lanak aizko paizerdia aizkora. La locura del mundo me hace vivir. Buena suerte, buena cara, cambio de moneda y tal, y que me compre un pantalón. Bueno, hemen gari kiroletan, gero alarma morean kontzertun, eta hoen, afaltzea, eta gero guan, zozartzea. Zozartzea en plan kolakau, kafe, holako zozea. Gero, lota. Egunon, nereko bazulotikan. Bueno,
lokalea jun naiz, ze bertan Amaiurrek dantzan.euseako elgeizgeratxo bat indit, San Juanan ingurun, dantzamundan ingurun, tradizioen ingurun, genero rolen ingurun pixkat, pixkatenetikan orduan, elgeizgeten diate, bihar publikatukoa edo etzi, seguraskina, así que linka beran utziko izuet, ze beltza ikusten ezen, planota markatu. Eta hoxe linka beran utziko izue, saiatu naiz statement batzuk eta fakto batzuk botatzen, oain peitxetzen gauza gaioan eko nituzkezan eta gauza gaioak klaratu. Orduan igual ingotena da, bideo bat horren ingurun, elkarrizketa hori garatzen, esan goia zuen komentaretan agar nahi zuen edo ez, eta hoxe gero atxalden daukau bilera, ze bero hauekin, udalak deitu gora gehiago guztiri bilerara, aber ze, así que bilera jongo naiz, eta gero, euli bat, eta gero ensaioa daukau, ensaioa izango da gainetik ze bero honekin, entzutezuna bentiroera. Así que hoxe gero ensaio, eta gero ja suposatzet etxea lotaz, ze bihar egun hondik datoz. Bueno, azazkenen hoxe bilera, gauza batzuk laburtu ja, eta ja gaitelua, así que bizarra moztu, eta ja bazkalduet, goiza pasaet, repos absoluto, oain ja bazkalduta, bizarra moztu, eta ja karga, deskarga, ongo nahiz kontatzen. Bale, izten da hemen ere gizon lukonekin, baina, amenikoan ere San Juan hauetako aldiatua, zegaizkin ezin grabatzen. Bagoaz. Oain, batzuk jundia lokalea, furgoneta kargatzea, eta guaz oain, furgoneta deskargatzea arlatze gantokin dala paizetxen. Lehen urteko blogen ikusten duten. Ez gehi aldatzen lokalen, ez ezer, material guztia emate dugu gaurkoa eta biharkoa beste lokal bateak, eta hortik dugu dena. Así que horregan nago, zebero ez zintet. Bueno, ja paizetxen gaude ja deskargatu dugu. Ensaiatzagoaz. Hemen daude traje guztik eta hemen aldatze gehagu, hor materiala. Eta guain daukau plazan bertan sarera irteerak eta pixkat arko probatuko dugu. A ber, Mirei? Hauekin, ze klaro, punta horiek ensaiaten behar dira. Osa, puntak ez hankartako baizik eta punta hau. Ja, ordua bakarra da. Ja, hemen gaude, ensaiatzen... Bueno, a ber, urko mesedez. Hau da egoera. Susto eta gero ensaion, berrikuntzak. Mikrofonoa, me jarri behar dugu mikroa engatxatuta. Gaurkoan, San Juanak hasiko dira. Osea, mesedez. Zitenak, hoi uste dut. Oh my fucking god. Eta hemen moztin dute, eta guain ningaue hau moztu, barpeik ikusteko. Hau moztu, eta orduan eukiko dugu arku bat, bajuga, baina eukiko dugu arkua. Afaldu dugu, eta gain, horta gabetzea, aldatzea. Berotu dugu, tanto... Eta gain, jaztea. Jantzita ja. A ber, paneo bat ingot, ze? Aurten traje aldaketa...
Inda. Bida. Hau da goera. Bueno, descanso ya. Kontzertun gaude. Zote hartzen, beharko gara. Bueno, de etxen gabeko ordu bat eta piko dira. Alkandora garbituet, zintzilekatuet, karo, ordu erditxoen behar izan dut, labadoran zaioan naiz, eta ja, bihar goiz jaiki behar dugu. Egunon... Bueno, oso politia, atzo bako planoa, ordu bat aterdi, no sé qué, una puta mierda. Ui, ordu bat aterdi, ilitzan horia sartu. Iru terdi bendikan esanean, bueno, en fin, 6:20 alarma joitenen, izan da. Kriminal, baina bueno, eta zen guztue, zertako hain goizi bai, bueno, batzuk goizago gekia, ez gardu. Gauza da, batzuk ja jundiala, mendia, eta inditu Lizarra da ramuztu. Eta horrengoaz, beste batzuk, Tolosako kaletan zehar jartzea, zehazki, prozesioa pasatzen kaletatikan. Gure etxea, dutxatu, berrize, osalduet berrize, daukagu gozaria baina jaren opatea, bueno, ikusiko zuen. Lagunduko ditut. Dena batean got. Hau edia gero kalen, farran tontontzako jostaiu. Jak, ala. Hor. Ping. Mire, grabatu, Grabatzen nahi naiz? Parando tu puta bestea ez. Aupa, venga. A ver, soy doble agarrada, Jaco. ¿Lo hayas notado? Bai, tu? Vale, es que tengo salud. Mareta manezurra batzuk, Ya está, super. A ver. Ni zein behar dan, ez zaizu horri guztien lasai. Inberdienak, ostu puta batzuk hartzeko. Lehen urten hor jarri genuen ikustezu, eta gaur bere ondo, lo que pides, lo que te llega. Listo, Lizar guzti jarrita ja, etxea, dutxatu, pixkat arpa dezenteko jantzi, eta ez hau. Eta... Amaiketako ja, a ber, ze bai atatzea erreta, oain. Listo, oain jak, a ver.
Oan ja, bai, beste pertsona bat naiz. Arropa zaldatuta, dutxatuta. Amaiketako aurre, karo. Ja, goizeko behatzi, baina gutzako ja amaiketakoa, bazta goza aldindez goizeko 6. Bueno, ja, amaiketako itenega goizeko behatzitan. Hau da gure gaurko energia emateko menu bat. Bueno, ez ditu esan baina aldatzeko teketorri gata ja erdi aldatuta, azkeneko gauzatxok inbeitegu. Jantzita. A ver, nola ingot, dena ikusteko. 0,5a. Boa, txabal, ze kalia de txerra, baina bueno, hau da. Hau gea, gora gordantza. Ja bukatu dugu iztekoa. Oain hidratatzen nahi gara. Kaixo, bueno. Zer esango dizuet, ba. Txegunez, bozkalduet, siesta dotaet. Zehazki 3 minuteko siesta bat gotatzea lortuet. En fin, hoxe esate dizuet. Eta bain ja, berriz de vuelta al ruedo. Ni joa polikio, zein ez da azkarri bioti. Vuelta al ruedo, berriz aldatu eta azkenekoa, venga, 3. Oazen ekipo, animo. Ez dut nire buruen dimatzen. Esto decae. Bueno, listo, ja gutxo gara berako janzkera inda. Zoria falta zait.
gurtuta, baina atxaleko ere bagin deu, jazta, aldatu gara, eta baina tonez etxe dutxatu nez, eta ez kamiseta porik jarri eten. Hau, bordatuta dago, ez dakit notatuko, baina, a ber. Bueno, ez du nahi enfokatu. Bordatuta da, gaia. Así que vamos. Beroa pasadeu, ez dut esango ez, ze bai. Baina benetan, nekaziten nahi eta txikitu nolaz da izan beroa, izan da matada bat azkenen egun hau. Ze da geldi dantzatu, jo bueno. Oin faltza goaz. Zafarra. Hola, Bueno, ikusi, ikustezuen bezala denok sekta bat geha, denok kamiseta bat. Ni hoxe pentsatzen dut nahi. Eta bain, aia, hidratatzen. Urko! Jo, altzak! Hanekin. Bueno, haudeia faltzen menua. Hemen kroketa batzuk zeude, zeia zaude. Hemen txipi batzuk agar batzuk zeuden, zeia horiek baita. Eta gero saladia non da, saladia hau jarri dute. Urrengo entrantea. Me encanta. Oain katxopoa, bigarren platera, plato nagusia, eharra. Eta patata batzuk akompainatzeko. Bueno, postrea, torrija, hau ezakitzer doan, eta karamelo helatu de. Iarra dago. Orduan, ikusten uneko bakarrakan, joki, esan egon, joki markatu. Bueno, eta kafea... Kafesnea. Bueno, baina txaren gatorregea eta berrize peskagarria zideratu dut egon bergea. Bueno, listo, honeaino San Juanetako bloga para gauza esateko. Lehenik eta behin, egitara murriztua izan behar genuen temperatura altuengatik, alerta gorri den, 40 graduko temperatura, orduan ba. Etzan bideragarria, normal jarretza San Juan egunakin, baina bueno, egin baten, gozatu genuen, eta urteroko erritu eta tradizioi eustea, ba, lortu genuen, edo, egin handi baten, saiatu ginen egun polit bat aurre ematen. Bestalde, urte historikoa baita urten, goaz, urte historiko, baina eske, hola gea, historiko gea, eta punto. Aurten, borondantzan, lehenengo emakumezko kapitaina eukideu, benetan ohore bat da, eta da placer bat netzako, nire laguna dan miren kapitan rol hortan ikustea, eta benetan, pauso, bere ondan bat, eskera, ohore bat, ni banderi gero jun, eta atzen ikustea kapitain. Marabila bat. Eta besteik ez, kiston ondo pasatela San Juan hauetan, eta betiko guztakin agurtzen izela, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu eta iruzkindu. Eta gero gopeti bezala goatu, jarraitu jazue bai Instagramen, bai TikToken eta bai Twitteren, eta ikusiko gara horrengo blogen. Eskerrik asko denoi onna zate, gora Tolosa eta gora San Juanak, agur! Tía, you take care.